Eta egon zan zera, trena hilek ekartzen zituena, zeretik, Bilbotik, Deriora. Bilboko kanposantu Derion González, dagoelez, horrek eta zituzan, bagoi espezialak, bagoi aparteko bagoia. Aparteko bagoia, baina tren beratan, esan tren espeziala izeten. Hango dizien gero, karroakaz Itxauten ote ziren erezenak. Claro, orduan Bilbotik Derioko kanposanture ekarter esan. Derion, bajeta zituzan zeretik, hortik bagoitik, gurdi betzuk eskuzero batekoak, areka zerote zituzan zera. Eta Bilbon be, kaballoak azoan, solamente, kaballoak eleganteak, segun intirru zero kategorikoak kaballoak eguntu gantzite, edo txartu gantzite, Bilbotik arabagoetara, Bilbon. Orduan gorpue atautea ekarteko... Bilbon zeran zan, Karroaz. Ana zeran zan, Bilbon zeran. Han zeran hilen hiltoki. Etote zenean, Hiltoki, interrutu zenean, asaltzen zenean. Kaballo gondu gantzite. Lumakaz eta holan igual, ez da? Eta egunero etortzen ziren, ekarte bezan gorpuak? Uste baietz, bai. Tren bat uzan, ekartzen unan. Ordu betean izetzen. Zazpitean edo zeitean edo beti igual. Gozeko orduetan izetzen.